Egun hon ikusentzuleo, abenduak 8 ditu gaur, goizeko 11:30 dira eta Durango bizi esnatu da gaur ere. Datozen 60 minutuetan hemen izango dira, gaur hemen egingo diren ekintzen gainean berba egiten dantzak, musika, euskarazko liburugintza, arte eszenikoak, tailerrak ikusentzunezkoak gaur ere denetarik eta denondako izango delako hemen eskaintza zabala. Hasi baina gaurko kontakizuna denboran atzera egingo dugu, hain zuzen ere atzo, arratsaldean irudienean egin zelako bikoizketa tailerra eta bertan jasotako irudiekin osatu dugulako, jarraian ikustera goazen bideo hau. Hala edo nahi biltzen dira lurrun tren batean, gustatuko zaizu. Bai, noski, baina ez desan inori, Zergatik goaz denok. Bai? Zuen aita oso trebea da joko jaurtiketan. Irudienea gunean askotariko ikusentzunezkoak, filmak, luzeak, edo laburrak ikusteko aukera dugu, edo dokumentalak ere bai, baina askotariko tailerrak egiten dabiltz. Eta horietako bat, oraintxe oso interesgarria, bikoizketarekin lotutakoa, buskuxatzeko goarekin gauz. Pasatoz? Bai, guazen. Doña Isabel, bizkarreko mina zer? 3 hilabete zordituzue. Zeri begira zaudete? Mirariaren zain? Erruki gabe hilko aiztximukumeari! Koño, ze hostia gertatzen da hemen! Puta guztiak, dantza egitera! Huestean bezalaxe! Irudia gunean segituan bikoizketa tailerra hasiko da, eta Donostiako Binai Akademiak izango da horren ardura eta akademia horretako bilagun ditugu. Hain zuzen ere gaur irakasle lanetan jardungo daudenak, batetik Nagore Irizarre da, eta Jon Esamaniego bestetik, kaixo Bixore. Bai, kaixo. Ontxe hasiko da, eta zelako tailerra izango da, ez ezaugarri izango ditu? Montatu dugun tailerra izango da jende guziari irekia, irakatsiko dugu pixka bat zertan datzan bikoizketa, ze teknikak erabiltzen ditugun, izango ditugu marrazki bizidun pare bat, eta gero imagen reala deitzen diogun pelikulak eta pixka bat hoien desberdintasunak ere bikoizteko, eta probatzeko modua izango da, ezta? Tailer praktikoa izango da. Bai, praktikoa eta pixka bat ikusteko zein den eramaten dugun eskema eta oso divertigarria dela. Helburua izango da, modu baten orduterdi bateko iraupena izango da, gutxo gorabehera? Bai, ematen dugu esplikazio txiki bat, eta gero ja segidan praktikan jartzen gera, ze gehiena praktikoa da. Duela urte pila bat, hasi nintzen sintxan barruan pertsonaiak izaten, etortzen zen zinemarako programak egiten, guztia. Pixka bat, batzutan tokatzen zaizkigu personaje batzuk, beste batzutan beste batzuei ere, baina lehen bikoizten nuen, orain adibidez loteria bezala da, duela hilabeteak ez dudala estudiorik zapaltzen. Dagoen dirua ez dalako bideratzen bikoizketatara. Hori esaten dute. Hori da, ematen dut zuen arrozai. Bai. Hori da ikusten dena, beti esaten dute ez dagoela dirurik. Baina bian bitartean, bikoizlariak formatzen jarraitzen dozue, Binai Akademian esan dugune moduan, eta modu baten esan da, labekada barrikoa da, nolabait esan da, Jon Samaniego. Bai, ni hasi nintzen duela, 21 urte dauzkat, 14 urtekin edo hasi nintzen Binain, eta bai, han Donostin hasi ginean, eta egia da, gaur egun hasi den jende gehiena edo, handik datorrela, nik, zorte handia izan nun, eta duela ja pare bat urte edo lanean hasi nintzen, baina, Nagorek esan duen bezala, ez? Oain sartzeko momenturik onena ez da, lana eta gutxi dagolako, nik gainera, hau asko gustatzen zait, eta hemen etorkizun gehiegi ikusten nuenez, baita ere Madrilea saltoa eman behar izan dut, eta egia da nahi pena asko ematen dizenik, gogoan daukat, duela 15 urte, ni gaztean nintzanean, marrazki biztun guztiak denak euskaraz ikusten genitun, dena euskaraz, eta gaur egun ez da ezer ikusten. Eta gero urte bukaeran ikusten ditugunean ratingak edo nola ikusten dugu portzentaiak 0,00 bat, 0, tal. Eta pena da, nire ustez hau euskara sustatzeko modu oso politia delako. Bikoizle. Bai, bikoizketa. Azkenean guk euskaraz,
eskolan eta ikasi genuen, baina gero etxera joaten ginenean, telebista dana euskaraz jarraitzen zuen, ez? Gaur egun normalean klasez aparte, nik uste etxean edo kaleateatzean gehiena jadena erderaz daukagu, eta bueno, azkenean belarri egiteko modu polita da. Eta zail dago orain. Zuk horregatik Madrid egin dozu salto eta hortan jarruten dozu gain. Bai. Agertzen danean hemen zerbait Donostia aldean, Bilbo inguruan, saiatzen naiz hartzen, baina bai, Madrilea joan barri izan naiz, eta ez euskaraz bikoiztea, gazteleraz bikoiztea, ze ez dago euskaraz lanik. Zerbait gehiago lokuzio aldean, taulakoak, baina bikoizketa gazteleraz, eta adibidez, nik lagun asko ditut bikoizleak Katalunian, eta han antzeko parezido daukate ez, nola katalana eta gaztelera, eta han katalanari bai kaina asko sartzen zaio, eta hemen pena da euskara daukagun hizkuntza politarekin, Ez dela neurri berean inbertitzen. Claro, hoi da. Hala ere, inbertsio bat izaten da jende barria nolabait mundu honetan sartzea, etorkizuna bermatze alderan, ez eta esan dugune moduan, dirurik ez badago apenas produzio gutxi, baina gaurko asmoa da aldala behintzat mundu hau, ez da, kolore politarekin erakustea edo. Bai, eta jendeari gustatuko zaio. Dibertigarri. Gu jarraituko dugu. Maitatzen dugunok bikoiztea jarraitzen dugu. Naiz eta ez erraxa izan, baina... Horretan jarraitu deizuela eta gu traba ez gaitxezela izan, orentxe tailerra hasiko da, eta ondo bai dituzue, horixe da egingo duguna, bai, zuek lanean zabiltzaten bitartean erakutziko dugu, nola egiten duzue. Eskerrik asko. Zaidazu zintzoa izan ote naiz. Tailerra hortxe, bidian da, baina atara ditugu bilagun, justo frogatzen egon dira, eta uste dut, daukatzen irriparrakin bintzat gustatu jatula esango neuke. Bai, esperientzia polita eta desberdina ez genuen ezagutzen olako aukera bikoizketa ezagutzeko. Basakitu baina, bikoizketa zer zan? Bai, ezaguna neukan, baina ez nuen hola ikusi grabatzen eta holako irudiekin. Eta zelan sentidu zara zu pertsonaia bat izaten? Ondo, polita. Norri izan zara? Hitzak astu dituna. Hori da, badmintonen bizilagun bat, ez da? Eta gustatu jatzu esperientzia. Bai, polita. Eta zu barrez, norri izan zara zu? Ni izan naiz Paddington. Paddington, bai. moduz? Ondo, divertigarria da, baina lotza ematen du esan, baina gero jazin maz. Baina zergatik jendea dagoelako begira edo? Jendea begira dagoelako, bai, baina ere bai, ez dakit, agian beldur eszenikoa, ze... Zerki egin behar. Gainera batera eta esaten duzu, bai, gaizki egingo dudala. Baina egin dozu? Bai. Probatu dozu eta gustatu? Bai, asko gustatu zait, uste nuen izango zela maz, nezakit. Zailagoa? Bai. Eta berriz probatzeko? Bai. Orduen, eskerrak emongo dotzuet, Guregan etortziarren, eta segi askar, eukide izun aukera, bale? Sorte ondo pasatu, eskerrik asko. Gero arte, agur. Eta seguru gaurtik eta domekara bitartean ona landako gune honetara datozen bisitari askoren interesa piztuko duela gogoetaren plazak gaur irekiko ditu ateak eta domekara bitartean 6 saio uste dut izango direla. Anartz Bilbao da bertako arduraduna eta berak azalduko dugu hori asko zobeto. Kaixo Anartz, egunon. Egunon. Gaur ez da, gaur arte ez da gogoetaren plazarik izan, ez beintza formatu horretan, eta laizter 12:00 lehenengo saioa egingo da, baina konte dozu pixkat, zer dan gogoetaren plaza? Gogoetan plaza barri xamarra da, baina ja badaukez urte batzuk, 4. urtez egiten dugu, aurten. Eguneroko zurrunbilotik pixkat at edo kanpo, eguneroko zurrunbilotik kanpo, baina puri-purixen dago esan kultur eztabaida, keskak, horretxe ibe plaza bat emonei gauntzen.
ez bakarrik sortzaile eta euskal kulturgintza ingurun dabilen jentiek panorami batzutan, zeure urteroko jardunetik aparte, ikuspegi panoramiko zabal baten, kalien dago esan da modun, eztabaida edo kezka, gabezixak, plazara ekarri eta horretxei buruz gogoeti edo eztabaidi edo hausnarketa bat eitxiko asmoz. Esan duzu, laugarren urte uste dut esan duzula, hausnarketa egiteko gune hori, eta ez dakit aurten hildo jakin bat izango duen hausnarketa gune horrek, ero hainbat euskal sorkuntzaren edo kulturgintzaren ertz desberdinak landuko diren. Ez dago lotura zuzen bat, 6 saio esango dire, lehen esan duzu modun, egunero 2 jorratzen duguz, baina esan digun 2 formato ezberdin erabiltzen dugu, batetik di solasaldiziek eta horretan 2 sortzaile ipintzen duguz parez pare. Batzutan disiplina bardinekuk edo era bat ezberdineko izen aldizena, gidari baten laguntziaz, elkarrizketa guk saiatzen gara gidari pixka sobran egoti da komenigarriz, ez da? Euren hartin izen deixela nahiko elkarrizketa bizkorra eta 2 sortzailek, elkarri inaldotze zan galdera, deuki esan kezkak plazaratzeko. Solasaldixe izaten da hori, eguerdiko saioen, eguerdiko 12 hasitxe. Eta gero arratzaldero egongo dugu mai inguru bat, baina beti be gai jakin edo ezberdin baten inguruen. Mai inguruek 6 hasten die, goxeku zeinatzaldeko saio, hementxe landakako eraikineen bertan, areto nausizien eitzen die. Sortzaile 2 esan duzu, Laizter 12 hasiko den horretan, kasu honetan Jon Garaño eta Katixa Agirre bat ikusentzunezkoen mundutik, bestia idazlea, baina euren artean seguru gauza asko esateko, ezta? Hor aukeraketa egiteko orduan izango duzu zuek ere, zuen zalantzak burujana. Bai, aukeraketak itxeko orduan, hori izaten da, ez dakit zelan zan, eskutuko edo aurre lan bat ikusten ez dana, eta jenti ez dago hartzen horrena, baina bai, oso interesanti da, politxe izaten da. Pixka bat zaiatzen gara oreka bat bilatzen, Euskal Herrixen lurraldeko tasunai dagokizionez, generaldetik jakine, argi eta garbi, oreka bat mantentzen dugule, da gero zaiatzen zara zerrezana, alde interesa edo diskurtzu deuken pertsonak, eta susmu deukezune alkarraz ondo moldatu aldizenak, sekulu ez dakizu empatizia ze filin sortu lehiken bata edo bestian artien. Eta, hombre, euskal kultur mundu oso zabala da, mundu guztizia ezin dugu abarkau, baina saiatzen gara ez bakarrik musika eta literatura, azokian erdigun izendana beti, hortik pixkat, apartezku ekarten da, gaur hasiko gara, Katixa Agirre, azkena nobeli edau, ipuin liburu peidatzitzu, aurreta gazte literaturan lan asko indau, da ziniaz be badauke harreman txiki bat uste dut, gaur ardituko dabena, eta bestalde batetik, Jon Garaño, ez da? Laro egunean, Loreak, Handia, filmeko zuzendari izendana, baina nik uste dut Jonepe pelikuli itxealtzeko, ez dakit zelan esan, idazketiaz edo literaturiaz, edo behintzat gidoiekin eta be, badauke hor hartu emon luzia izan egin, eta ez dugu nahi bakarrik euren sorkuntzia zein berba, baitxe bizitzia zorokorrien, ekonomiziaz bide bai, ez da? Ogibidie pixkat zer dan, zeintzuk traba deukezan gabeziziak, orokorrien, Maite Bidartek egingo ditu gidari lanak. Maite Bidartek egingo ditu gidari lanak, eta Laizter gurekin izango dugu, aurretik baina, konexio bat egin behar dugu, hain zuzen ere, autoekoizleen espazioarekin, autoekoizleen plazarekin, autoantolaketan oinarritutako espazio bat baduelako Durangok, eta bertan dalako Miria Bikuña lankidea, eta bueltan batuko zaigu, ona elkarrizketa honetara, Maite Bidarte. Honatxe etorri gara, autoekoizleen plazara izan ere hemen egunero, dihar daue autoekoizle ezberdinak eta gaur guregana ekarri dugu Inez Castilla. Inez, egunon. Egunon. Zelan doa gaurko goiza momentuz? Jende asko dabil hemendik pasatzen eta liburuk ikusten, eta erosi ez dut asko erosten, hasi que animatzen zaituztegu gauza gai erostea, kalidade asko da olako hemen eta merezitulako. Eta gaina, autoekoizleei launtzeko baita, ze azkenen gastu danak guk zatu behar ditugu, gure gainartu behar ditugu, orduan laguntza eskentzen dugu. Hori da gune honek duen berezitasuna ez, autoekoiztutako lanak, liburuak eta bestelakoak direla. Hola da, bai.
bai liburuek, bai aldizkarik, bai diskak, danak guk geuk ekoiztutako produktuak die. Orduan, kostu danak guk hartu ditugu gure gainen, eta honea gatoz eakustea, eta nahi dunak erosteko aukera baita eukiko du, eta nahi dunak sinetu eta emango ditu baita. Nik aipatu dut hemen askotariko lanak daudela, egileak ere bai noski, zeintzuk aurkitu alditugu hemen gune honetan, Ines? Egileen badaude adibidez, Iruñatik datorren mutil talde gazte bat, bere kirolari buruzko aldizkari bat atera berri dutena eta aurkeztea datorrena, badaude eleberriak idatzi dituzten pertsonak, bere eleberriak aurkeztea, badago euskaltasunari buruzko lanak egin dituen jendea bere liburuak aurkeztea, garai bateko, gaur eguneko atuneroen inguruko argazki bilduma bat aurkeztea datorren beste persona bat, o persona talde bat, diskak baita, badaude bi diskak, gazte talde batek egindako diska berri bat, eta hori da hemen daukaguna. Aukera zabala ordu. Aukera zabala, bai aldizkariak, liburuak, saiakerak, argazki bildumak, pixkataretatik. Ze garrantzia dauka alako gune batek autoekoizlendako, alako azoka erraldoi batean, Ines? Kontutan nahi dukita, Durangoko azokak proiektzio, betzat Euskal Herri mailan proiektzioa zabala daukala, bintzat gure lana ezagutzera emateko aukera politia da. Eta bestaldetik baita, ona datorren jendea, mundu hontan lanean dabilen jendea da, beraz, jende horrek gu ezagutzea eta guk jende hori ezagutzea garrantzizkoa da. Akaso autore anonimoak dian horiek ezagutzera emateko beste bide bat? Hoxe, bai, anonimoak garenez eta baliabiderik ez dauzkagunez gure ezagutzera emateko, ona etortzen gara, kontaktatzen dugu aditua den jendearekin, bere baita gurekin, eta pixka bat gure sarea sortzen, eta gure artean baita gure sarea sortzen dugu. Bai gure artean eta bai besteekin harremanak egin. Eta igandera arte, txintxo hemen egongo zarete gainera. Hoxe, hemen txegongo gara. Goizeko 10:00 gabeko 8:00 arte, hoxe, bai. Ikusten duzue, autoekoizleen gunean ere baduzula zer eta nola aukeratu. Ines, eskerrik asko eta zorte hon. Bai, zuei. Ongi ibilita, eskerrik asko. Maite Bidarte, egunon. Eta eskerrik asko batu zarelako elkarrizketa honetara, Eta barkatu tardantza, aparkatzea uste baino gehiago kostatu zait. Ez da erreza, egun honetan Durangon. Zeu izango zara lehenengo gogoetaren plazaren barruan egingo dan solasaldi horren gidaria Laizzer gainera, 12:00 hasiko da, areto nagusian. Interesa daukanak, jakin dezan. Eta izango dituzu lagun Katixa Agirre eta Jon Garaño. Zeuk ideatuko duzu nola, zer norabide hartuko da solasaldi horrek? Edo gurako zeunke hartzeia? Izango da gogoeta solasaldi bat eta baliatuko dugu noski zineaz eta literatura solasteko, mundu bakoitzak duen sortze prozesua solasteko, eta baitere baditugun aurreritzi batzuk ere horietaz hitz egiteko. Uste dut gustora egongo garela, Jon Garaño eta Katixa, etxe giroan solasteko bi pertsona dira, eta hori esan bezala solastuko dugu lehenik eta behin sormen prozesuaz, gero beraien ofizioa ere ezagutuko dugu, nola egiten duten lan, zeintzuk diren beraien miseriak, askotan hitz egiten baita zine zuzendariaz edo idazleen inguruan minon ez dakigu, zenbat kalamidade eta zenbat miseria eta angustia ere pasatzen dituzten sortze prozesu horretan. Ezagutuko ditugu ere literatura merkatua, zine merkatua, nolakoak diren, non geratzen diren hanka motz, etorkizunera begira ze erronka dauden bi merkatu horietan, eta nik uste dut gustora egongo garela, orduan gonbitea. Hor, miseriak aipatu dituzu, eta ez dakit euskaraz sortzeak ere, bere zera izango du, ezta? Bere zailtasuna. Izango ditu, ez dakite sortzeak ekartzen dituen euskaraz sortzeak, ez dut uste miseriak horregatik
sufritzen direnik, baizik eta merkaturatzeak behar bada horrek miseriaren bat bizitzera kondenatzen zaitula, baina hori Katixa eta Jone kontatuko digute. Zuk hau, prestatzeko zera egin, gonbita egin zizutenean, ez dakit, eurekin hitz egin duzu, zuk esan duzu, honela biratu nahiko nuke, hau jakin nahi nukenik, eta igual ikusleak ere bai, nola egin duzu, prestaketa lan hori? Begira, nirian hartze gonbidatpena bidali zidanean, eskerrik askoan hartz, oso eskertua, nago, nik Jon Garaño ezagutzen dut, orain, Infozazpirratian egiten dut lan, baina nik leno zine munduan egiten nuen lan. Orduan, Jonekin lan egin dut, nik komunikazio alorrean, eta bera 80 egunean pelikula estrenatu zuenean, eta orduan, zine mundua pixkat ezagutu nuen, badakit behar bada, edo susmatzen dut, gabezi batzuk nondi dauden, edo gainera justu Jon Garañoren lehen pelikula zen. Orduan ere ikusi nuen bere momentu honen eta okerreretan. Eta gero literatura munduan ez dut hainbertze ezagutzen, horregatik erronka polita iruditu zitzaidan. Ea badakiten, ea elkarrekin prestatu dugun, ez nik proposamen bat bidali nien, eta uste dut sorpresak hobeak direla elkarrezketa batean. Oso ondo, hori beraz, 12:00 areto nagusian, gaur. Arratsaldean mailingurua, Anartz, eta datozen egunetan beste hainbat hitzordu. Esango ditugu. Bai, arratsaldez mailinguru bat egingo dugu. Gaia, ez dakit, izenburuan bidasoako zubia, edo jarri dugu, ez dakit oso esanguratsua da. Kontua da hor, Ipar eta Euskal Herriko muga hori, ez da? Existitzen ote dan edo ez den, existitzen ote ez dan, zubia zabaladan ero eraitzia dagoen, badago susmo bat, elkarren sorkuntza, askotan elkarren lepo edo goten garela, ez da? Hango sortzailek zertan dabiltzan, arazoak izaten dituztela Ipar Euskal Herrikoak hegoaldean erakusteko, ez dakit hegoaldeko da Ipar Euskal Herriko sortzaile edo artisten artean elkarlanik ematen ote dan, behar beste ezagutzen dugu zen, elkarren ezagupena daukagunik, hoxe izango da pixka bat gaia. Eta hor, ikuspegi zabal bat, denak entzulea ere gustora egon dadin, ez dira espezializatuak izaten mailiguruak. Baina saiatzen gara panoramika orokor bat emate horretan, esparru diferentetako jendea biltzen. Egongo da Naia Zubeldia, musikaria dana, Lucien Etxezarreta, Maiatz argitaletxeko arduraduna, eskarmento handiko pertsona editore gintzan, ez da, liburu gintzan, karriko dugu baita Jon Eiarabide, bere garaian Mac hip-hop taldeko musikaria izan zen, da gaur egun zine festivaleko arduradunetako bat da, Ipar Euskal Herriko Euskal Zinemari eskaintzen duzen festivalekoa, eta egongo da, Ainara Gurutxaga bebai, Deja Vu Panpin laborategikoa, Gipuzkoarra bera, eta eginda bez adibidez Frankore Ilobari Gutunak, eta hor, hiru antzerki taldek elkarlanean emoben, Ipar Ego, ia zer remoten dozkun. Hori da gaurkue. Da gero Bixer da etzi, Bizkor esatarren, Bixer solasaldixen egongo die, bi musikari elkartu duguz, baina belaunaldi eta geografikoki oso bi muturrekoak Euskal Herrian. Bata da Izaro, Bizkaitar neska gaztea, eta bestea da Michel Duko, Baionako ibilbide luzeko musikaria, besteak beste Errobi, Zaldi, Bogo, gaur egun Oreka Teixaren taldekide dana, solasaldia bihar. Etzi, bikote kurioso bat elkartu dugu, batetik Miren Gaztañaga, antzeslea, zinemare egin du, baina antzerki taula gainetik, ezagutzen dugu batez ere, eta parez pare berarekin, Patxi Uarte Zaldieroa, besteak beste, Derrenum Natura berrian zinta egunero egiten duen marrazkilaria. Ea nola beraien artean, ze solasaldia egiten duen. Da mailiguruak gaur, Iparrego horren ezagupena, bihar izango da sarerako sortu edo, internetera bideratuta dagoen sorkuntzari begira edo biztadizo bat eman nahi dotzegu, gainetik badabe. Webserieak adibidez, youtuberren mundua, sarerako sortzea, ez sarea erabiltzea zure sorkuntza zabaltzeko, zuzenean interneterako zelan balditzatzen dago ekoizpena, formatuak, neurriak,
sosak nondik atera jakozan, bueno. Eta Domekan amaitzeko teen kultura edo nerabeen, ez dakinik, aur, heldu hor bai, baina nerabeen mundu hori zerk erakartzen ditu, zerk usatu, hizkuntzaren hautaketa nola egiten da, hor kezka handixe dago, ez da? Nerabiek ze puntotan euskeriai lotze jakozan edo urruntzen jakozan pixka bat. Eta horbe, lehen esan dutzu dana, izen literaturatik, izen goazenen fenomenotik, edo, bueno, ertz askotatik, nahi duguz jorratu horretxe gaixo. Mila esker bioi, esan dugu 12:00 gaur, arratsaldeko asorrutan da, 6:00 areto nagusian hori ere, eta datozen egunetan ordu hoietan aipatu ditugunak. Dana dala joango gara bihar ere, memoria freskatzen. Eskerrik asko bioi eta zorteon. Zeuei. Eta kikutxo bat egin behar dugu guk jarraian ahotseneara, bertan zuzenean ari diralako zesatek taldekoak. Nahi baduzue, eskertuko dizuegu, lan polita. Bereziki hurrengo abestia, Durangoko azokara etortzearen aitzakiarekin, Durangon arte gerturatu eta landokotik pasatzen ez dien horientzat. Guzti horientzat, ibuprofeno, zuentzat! Hortxe bat zesatek taldekoak ahotsenean, eta gu hemen gaude, Alberto Irazurekin, hain zuzen ere Pamiela argitaletxearekin, argitaratu edo kaleratu berri duelako, Roka puntua izeneko liburua. Bertsoaren eta rokaren arteko loturez ari zara, Alberto, liburu horretan, eskerrik asko menen egoteagatik, egun hone. Bai, zuri. Zer moduz? Ondo, ondo. Gaur etorri zara, eta uste dut gainera sinatzen egongo zarela, Pamilaren estanean bertan. Bai, ala joateko, bai. Oso ondo. Alberto, konkietazu, lotura horiek bertsoaren eta rokaren arteko loturak batu dituzu liburu baten. Asko eta askotarikoak dira lotura horiek? Bai, asko eta, bueno,
nik uste dut hor historia bat badagola kontatzeko, ezta. Roka eta bersoaren arteko harremanari buruz jarduten dugunean askotan etorte zaizkigu flash batzuk burura nahiko jakinak, ezta. Esate bateko 80. hamarkadan Negu Gorriak taldeak egin zuen berso jop abesti hura eta formulazio hura, Ertzainak taldeak egin zuen bere garaian 80. hamarkadan, eta horrelako lotura batzuk, gutarrak, 7 eskale, baina badaude beste hainbat esperientzia ere asturan geratzeko arriskuan bazeudenak, nik jaso ditudanak, eta hor lotura ugaria da eta askotarikoa bai. Nora egin behar dugu, ez dakite, noiz sartzen da bertsoa rockean eta alderantziz? Bersoa rockean sartzen da euskarazko rockaren astapenean bertan. Errobik lehendabiziko diskoa 1975an atera zuen, horrek eman zion euskarazko rockari bere abiada ofiziala, bere jaiotze ofiziala hor izan zen 1975an, eta hor bertan Daniel Landarten berso idatziak daude bete-beteak, eta hortik aurrerako lanetan ere errobik sartu zituen beste hainbat berso idatzi, beraz, askok uste dezaketenaren kontra bersoa euskarazko rockaren astapenetan hor dago. Elkar elikatu dira, zer eman diote elkarri? Bueno, nik uste dut rockak bersolaritzara ekarri dituela seguru asko estetika batzuk, pentsamentu batzuk, joera batzuk, guain dela 60 urte erabat pentsa ezinak zirenak, ezta? Uztapide, Basarri, Lazkao Txiki, Salvadorren garaian pentsat ezinak ziren estetika eta pentsamentu eta musika eta erritmo batzuk bazeuden orain bersolaritzan normaltzat hartzen direnak, ezta? Eta hori alde batetik zer eman dion rockak bersoari. Bersoak zer eman dion rockari, alde batetik letra egile asko, begibistakoa denez. Eta euskararekin konexio bat ere bai, behar bada hainbat taldetan, lauso xamarra izan zitekeena, bai. Alberto, zein da liburuaren abiapuntua? Nola hasi zinen zu, duela urte batzuk, ez da, prozesuak denbora bat iraundu, bi alderdi horiek uztartzen edo nola elikatu diren aztertzen edo nola hasi zara? Bueno, liburu honen oinarrian tesi badago, ez da? Hau saiakera liburua da eta pentsamentu batzuk badaude oinarrian, ez da? Euskarazko autua egitearen aldeko pentsamentu bat badago oinarrian, bertsolaritza mundua nola modernizatu den eta nola kaletartu den, nola hiritartu den, hori gertatu gabe ezintzelako inolaz ere rockarekin uztartu eta idia eta akerra etzielako hor elkartuko. Eta pentsamentu horiek oinarrian, saiakerarako abiapuntu oinarrian, horra hasi nintzen, materiala biltzen, alde batetik, nik handengo Gaztetxe Zaharrean bizitan nituen zenbait esperientzia asturan geratzeko arriskuan zeudenak edo galdu zitezkeenak berreskuratzeko alegin bat, eta gero arakatzen lan bat, lehendabiziko euskarazko rock diskoa kaleratzen denetik, Negu Gorriaken berso jop diskoa bitarte, eta hortik kanpoko beste pare bat esperientzia egin da beraz, eta gero noski bersolaritza zarraren testigantza jasota, Auspoa liburutegia eta gainontzegoak arakatuta, ez da. Prozesuan suposatzen dut aurkikuntza asko egin dituzula, ez? Arakatze prozesu horretan? Bai, esango nuke baietz. Polita izan da prozesua zuretzat, idazteko? Prozesua izan da aurkikuntza prozesu bat. Zu hasten zara arakatzen gauza bat, badaukazuna alako susmo bat zerbait egon daitekeena, eta gero arakatzen zoaz, eta ateratzen zaizkizu arrastoak, ez da? Arrasto bat hemendik, arrasto bat handik, arrasto bat hemendik, eta gero gainera arrasto batzuk elkarrekin lotu egiten direnak, edo lotu ditezkenak, ez da? Ari mutur batetik hasi eta liburuaren hasieratik bukaerara, ez da? Alberto, aurkezpenean bertsolariak, musikariak, komunikazioko profesionalak izan zenituen babesa ematen, ez da? Hori polita? Bai, karo, nik harreman estua izan da rock munduarekin nola, ez zain beste bertsolaritza munduarekin, eta lagunak elkartu ziren aurkezpen horretarako
asko insistitu gabe etorri ziren, eta bertsolaritza munduan ere, beste hainbat ere ezagun lagun nituenez, azkenean kuadrilla politia osatu zen hori. Alberto Roca puntua, esan dugu, Pamielan gaur zuzeu izango zarela, liburua sinatzen, eta mila esker gurekin ere izan zarelako. Zuei. Oso ongi. Eta jarraian Mireia Bikuñarekin konexio egin behar dugu, bera Xabier Montoyarekin delako bakarkako 6. diskoa argitaratu berri du, Gorraizea izenekoa, Mireia Bikuña eta Xabier Montoya, aurrera. Hauxe da Xabier Montoyaren azken lana, Gorraizea, eta tartetxo batian gurekin ekarri dugu, Xabier, egunon. Baita zuri ere. Heldu berri azokara, eta ze giro ikusten duzu hemen? Giroa, beti bezalakoa, beteta, jendez gainezka, eta betiko giroa. Beti ezagutu izan dudana. Eta hasi horretik egin diodan galdera, zergatik Gorraizea, Xabier? Ez naiz oso seguru ez, alde batetik nik neuk badudalako Gorraizea. Eta gero beste aldetik, iruditzean diska hontarako egokia, egin dudan musikarako egokia. Hola ez, erabat ongi aitzea, baizik eta, holako aizetxo horrekin, denboa guztia, eta nik uste dut kantu hauek entzuteko irudi baliogarria zala eta horregatik Gorraizea. 10 kantu sartu dituzu zure bakarkako 6. disko honetan, nolako diskoa da? Da diska bat, oinarrian pianoa eta soka laukote bat daukana. Eta hori da, ez dago bajo, ez dago bateriarik, ez dago dena akustikoa da, ez dago ezer elektrikorik, eta, 10 kantu, ez dakit nola definitu, zentzu zabal batean pop, baina oso zentzu zabalean. Doinu lasaiak, seguru orduan? Bai, gehien bat, bai. Bai, ez dago, kantu erritmikorik, kantu guztiek baukate bere erritmoa, noski, kantu gehienek izaten duten moduan. Baina ez da bereziki kantu bat, kantuak arinak edo ez dira, nahiko kantu gehienak lasaiak dira. Sakonak akaso? Hori ze esango dizut nik sakonak diren edo hori entzuleak esan beharko du. Baina, sakonak esaten ez naiz ausartzen, baina bai entzun beharrekoak, behintzat hitzak eta ulertzeko eta zentzu bat aurkitzeko, bai, entzun behar dira arretaz. Beste proposamen bat orduan, aipatutakoa, Xabier Montoyaren Gorraizea diskoa. Xabier, eskerrik asko. Baita, zui ere. Eta beste egitasmo polit baten berri emango dutzuegu jarraian, izena da Olentzero Jalgi Adi Baionara, eta hemen ditut proiektuko bikide, Maialen Errotabere eta Itzol Salaberria Goñi. Eskerrik asko gurekin izateagatik, oraintxe aurkeztu berri dozue Olentzero Jalgi Adi Baionara proiektua, ezta? Bai, oraintxe ginen ariko nagusian, eta ginen du erdi batez mintzatzen, eta aurkeztu dugu denen aurrean zedea baino gehiago gure proiektua zer den. Hori da, zede bat baino gehiago delako. Bai, 3 urteko proiektua da. Hainitz eskola desberdinekin lan egin dugu, eskola publikoekin, pribatuekin, ikastolekin, denak euskararen inguruan, Olentzero pertsonaiaren inguruan, beraz, lan pedagogikoa, kulturala, federatzailea izan da, eta hori eman dugu logagelan, eta ez zen bakarrik eskolen inguruan eraikia izan den proiektua, baizik eta 3 koroekin eta artista profesionalekin ere bai, nola ez Odei Barrosuren bertsolarien laguntzarekin, Patxia Müller kantariarekin, begiz begi taldekoa, eta beste bat zuen laguntzarekin, hainitz Burjaso eta beste. Proiektua zen ideia simple bat genuen, ez da Euskal Herrian Olentzero kantu ez osaturiko zederik, edo etzegoen gure atera arte. Eta horren ideia izan dugu orain dela 3 urte, eta nola egin zede hori, edo disko hori, eta egin dugu proiektu baten inguruan.
Izan ere, emaitza gaur egun edo ikus daiteken hori CD bat da, baina helburua prozesu guztia ere bada. Hori da, hori zen, CD bat egitea, baina inguruan proiektu bat sortzea. Eta proiektua sortzean bildu ditugu iparraldeko eskola elebiduna, publikoa, pribatua, kabezbatza, ikastolak, kontzertu bat eskainiz joan den urtean Logasalan, Baionan, baziren 2000 ikusle, 300 kantari, 394 parte hartzaile, eta aurten, urte bat geroago, CD ateratzen dugu 14 kantuekin, ikastola guzietan banatzeko, olentzero kantu ez bakarrik osaturikoa, 7 kantu instrumental, familian kantatzeko edo ikastoletan, eskoletan kantatzeko, aurrak ikas ditzaten hitzak musikarekin gibelian, eta gainetik atera dugu DVD bonus bat, hor dira pixkat kontzerturako momentu politenak, ederrenak, eta barnean badaukazute liburuska bat, liburuska hortan dituzute kantu guzien hitzak, eta hitza bakoitzaren ondoan, eskola bakoitzak, ikastola bakoitzak indu marrazki bat kantuari edo olentzerori buruz, eta hori ere kartzen dugu hor barruan. Zer esango zenutek lortu dela bideo honetan guztian? Dena. Zein helburu bete dira? Helburu guztiak lortu ditugu. Orain behar dugu ongi saldu, eta iparraldetik hegoalderuntz eraman, eta ongi da gure Euskal Herrian, alde batetik bestera ideiak gurutzat ditezen eta gauza onak bildu ditzagun alde batetik bestera. Bai. Ez dakit, honetan guztian, elkarlan baten emaitza dela esan dugu, prozesuaz ere asko gozatu duzuela esan dugu, eta hemendik aurrera zer, CD eskutan ja, baina honek eukiko du segidarik? Bai, ukan du segida bat pentsatu ez ginuena, adibidez, gomitatu ginituen ere bi talde Iruñatik, Baiona eta Iruñen artekoan aikiditasun bat sortu edalu aspaldi, eta beraz Iruñako bi talde gomitatu ginituen kontzerturako. Eta guai, aurten, Iruñakoek antolatzen dute olako kontzertu bat ere, negua kantuz kontzertua handi bat balu arten, eta gomitatuak gira hoai gu hara joaitea. Beraz, helburu hori ez zen idatzia, baina konturatzen gira inspirazioa ere sortu dela proiektu untatik, eta gauzak pixkanaka ere, pixka bat, ez dakit, eraikitzen dira, inspiratzen gira denak, elgarren artean, eta behar da ere pentsatzen dugu edo asmatzen dugu, edo asmoa, ez dakit, amesten behar da. Ondarribian edo beste lekuetan ere olako zerbait sortzea behar da urtero hiri berri bat edo, beraz, segi dezagun nola komunikatzea denen artean. Beraz, alantzabarik hau hasiera bat da. Bai. Bai, berbada gauza baten hasiera ikusiko dugu, gure helburua lortu ditugu. Gero CD-a bada, DVD-a bada, hasi gira saltzen iparraldean denda askotan, hegoaldean elkar denda guztietan daukazute. Gero ikusi behar da nola den proiektu pedagogiko bat, ja erakundeek erosten alduten eta ikastola hori banatu, hori gure lana izaten alda, baina adibidez erakunden lana edo Euskal Jaurlaritzaren lana izaten alda ere, bai. Bisitarieri esango diogu, non dago salgai Durangoko Gazoka honetan CD-a? Sehaskako egutegoekin. Mila esker bioi eta sorte hon, eta ea hau hasiera bat besterik ez dan. Mila eskerrik asko. Durangoko azoka guztiondako da, eta behar guztietara egokitu gura du. Gaitasun bereziak dituzten pertsonengana gerturatu da aurten azoka, eta horrekin egindako bideoa, Txomin Madinarena. Kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Kultura inklusiboaz hitz egiten gabizanean da, kultur ekimen edo kultura adierazpenak gaitasun desberdinak dituzten pertsonei aukera ematea, ez? Eta hori da saiatu garen aurten Durangoko azokan. Badirela irakurketarako gaitasunak dituztenak eta badira ere zailtasunak dituztenak eta badira, ez bakarrik fisikoan, baita psikikoan eta guzti horreri ere euskal kulturak ere zelako erantzuna ematen dion eta hori plazaratu nahi izan dugu. Alde batetik
ONCE Fundazioaren laguntzaz baditugu ikusgai euskal liburuak, euskarazko liburuak braillez idatzitakoak, baita audioliburuak ere, eta erliebea eta olakoak dituzten liburuak, naiz eta itzuak ez izan ikusteko ahalmen gutxiagoa dutenentzat. Aldi berean baditugu liburu irakurterrezak, euskera ondo ez dakiten horrentzat euskera gerturatzeko, ahalmen psikiko desberdinak dituztenei ere egokitzen zaizkien liburuak. Eta aldi berean baita egin ditugu bisita egitatu batzuk azoka erakusteko, pertsona desberdin guzti horrei, eta eurek bizitagien azoka gure eskutik ez, guk erakutziaz, eta eurengandik ere jasoaz, zer ikusten duten eurek ez dagoela eurentzako egokitua. Eta gero badaude Euskal Herri mailan egiten diren ekimen konkretu batzuk, inklusibidadearen inguruan daudenak, eta horren mai inguru bat ere aurkeztuko dugu areto nagusian. Eta horrez gain, baita egongo da antzerlan mikroantzerki bat, eta filme bat egokitua. Irakurketa erraza da, bai liburua baina testuak ere bai, dira formatu bat, eta formatu honek baimentzen du pertsona, arazoa ulermen eta irakurmen, arazoak dituztenentzat zuzenduta dago. Ez dezir, baimentzen da ulertzea, baimentzen da ondo irakurtzea, eta aldi berean irakurtzen ari garenean, naiz eta literatura edo informazioa da, ez alde batetik informazioaren arloan ondo ulertzea, eta literaturaren arloan gozatzea, zailtasunik gabe. Liburu hauek alde batetik dauka horrela ikusita, pentsa ezaku olerkia dela, baina ez da olerkia. Gertatzen dena da, dauka margenean narkoz zabala, hori da biztaren aldetik arintzeko testua. Gero, mosketa hori eginda dago guk ozenki irakurtzen dugunean, modu naturaleanean egiten dugu pausa bat arnaz hartzeko. Orduan hori errazten dugu irakurtzea, eta lasai irakurtzea. Gu hasi ginenetik, badago argitaletxe bat, Gaurmin argitaletxea, egin du bere apostua, eta berak egin du bilduma hau, haiek bultzatuta dago, eta gero dago Bilbon dago Beta argitaletxe bat, eta haiek bultzatu dutu bi liburu hauek batez ere zuzenduta dago umeentzako. Eta gero Euskadi mailan ez, agian berria da, gu azkenean gure egitasmo 4 urte darama hemen, eta poliki goazen azkenean gu gure aldetik lehendabiziko helburua izan zen guk zuzentzen dugun publikoetara iritsi, eta gero bera badoa otzatzen, zirkuloa badoa osatzen. Gure elkartea Manaskerrien du izena, kultur eta arte elkartea da, eta guk nahi duguna da pertsona gorrak ez diren pertsonei gorrak zer diren sentsibilizatzea, eta azkenean pertsona gorrak zer diren bisualagoak izatea, gauza asko egiten ditugu, ipuinak umeentzat, tailerrak, zine kortometrajeak, eta guk nahi duguna pertsona gorrak ez diren pertsona gorrei ezagutzea, eta ere jakitea guk besteok bezalaze gauza asko egiteko kapazak garela. Azkenean azoka oso ospetsua da, eta gauzak falta dira, aksesibilitate arloan, eta gutxinako pausoak egin behar dira aurreno, hau ez. Amabiak eta 25 eta saioaren bukaerara iritsi gara. Gaur arratsaldean 7:00 hemen izango gara, azokan gaur saioarekin, eta bihar goizeko 11:30 ere bai animatu Durangora, hemen denetarik dagoelako
bukatu horretik baina, Plateruenean, atzo Arrasateko talde Arkada Sozialek eskainetako kontzertuko irudiak utziko dizkizuegu. Ondo izan.